Eraikuntza hau egon zan ikastolako umeakin. Ikastola berritu zanen, orduan hau libre gelditu zan. Orduan pentsatu gendun, egoki ezala aurreskola honeak hartzeko. Gainera jakinda parkea aldamenen dagola, iruditu zitzaigun egokina hori izango zela. Finantziak eta udaletxena izan da. Bai, egia da elkarlanean haitu gerala hau montatzen, Patzuergoko arkitektuakin, eta hemengo hezitzaileak ere lagundu digue, pixkat beak nahi zuen bezala adostu dalako, baina finantzak eta udalak egin du. Ia 300.000 euro kosta zaigu. 200 da, ez dakit, 350.000 inguru hortan dabil. Orain arte Hirurako beste eraikin batean geunden, eta iraietik hasitaia, eraikin hontan gaude. Orduan, lehen urtean prozesu bat egon zen, obrak eta egiten ezian espazio guzti hau egokitzeko, eta aurten hasi gara aurreskola berri hontan. Eta bi gela osaturi dago, printzipioz dago banatua 0 bat 2, baina hori ere nahiko malgu jokatzen dugu. Orduan, tarteka izan daiteke aurrak ere beste 1-2 gelakoak txikien gelan egotea edo alderantziz. Gero ere daukagu kanpo espazio bat, 1-2 gelatikan zuzenean atera daitekena. Eta hortaz gain daukagu sarreratxo bat, eta gure bulegoa eta aldatokia. Da aurreskola txiki bat, eta da 21 aurrentzako lekua dago. 0 bat gelan daude orain momentu honetan 2 haur, eta dago beste matrikulazio bat hasiko dela berandugo. Eta 1-2 gelan daude 10 ume, eta uste dut, izen ematepea izan da, baina 2 matrikulazio, 3 matrikulazio gehi. Orduan, gaude hor justu ja topean edo mugan. Aurreskolako bizitza edo pixka bat aurraren inguruan bueltan ibiltzen da. Orduan, pixka bat espazio guztia beraiei egokituak daude, bai material aldetikan, altzarien aldetikan, aurraren gaitasunetan ere sinisten dugu, eta mugimendu librean ere horretarako, bai egiten dugu apostua, pixka bat aurrek libreki edo mugitzeko, ezta? Horretarako 2 geletan, bai 0 baten eta bai 2 ikusiko dituzu daudela altzariak, motrizidad aldeko altzariak, baina baita ere manipulaziorako objektuak. Hori izango zian 2 alderdia, baina beste alderdi bat batzutan ahaztu zaigula dela aurrak ere atsedena behar dutela. Orduan horretarako ere dauzkagu guneak aurrak atseden hartzeko. Horrek ez du esan nahi, guk jartzen duguna adibidez hango eremua atseden hartzeko beraiek erabakitzea hor atseden hartzea, baina bai pentsatzen dugu holako aukerak izan behar dituztela. Aurra osotasunean eta bere ongizatean alde.